Garren urte urren honetan aitortza eta eskerrak eman egindako lan guztiagatik. Tradizioak herrien gisa kohesiorako elementu garrantzitsuak dira, baina testu inguru konkretuetan sortzen dira, beraz garai berrietara egokitu behar dira. Eta egokitze prozesu horrek ez du suposatzen tradizioaren kontra joatea, baizik eta beraztea, zeren eta emakume eta gizonei eskubide berberak ematen dizkiete. Zoriondu nahi ditut duela 20 urte alarde parekidearen alde lana egin duten emakumeak eta aldamenean izan dituzten gizonak. Iruditzen zait egun garrantzitsua dela gure hainbat instituziotako ordezkariak hemen egoteko. Nik ikusi nahi nituzken Markel Olano eta Urkullu, iaz esan nuen bezala, iruditzen zaidelako bultzada emango lioketela oraindik ere herri honetan eman behar diren urratsek. Santano alkateak bere kargua herriari zor dio, ez bakarrik bozka eman zioten.